urte bestelako iritzirik bazegoen ere gaur egun inork ez du zalantzan jartzen klima aldaketa nabaria gertatzen ari dela, bataz besteko temperatura igotzen ari da, bioaniztasuna galtzen ari da, eta hori dagoeneko gertatzen ari den kontua da. Klima aldaketak ekar dezakeen kalteak oso ezberdinak izango dira, edo izan daitezke leku batetik bestera, guzti horiek hitz egingo ditugu gaurko gonbidatuarekin, Eliza Sainz de Murieta, geologoa eta BC3ko ikerlaria dugu, haupa. Bai, kaixo. Ez dakite esan beharko genuken klima aldaketa edo klima larrialdia. Bueno, nik uste dut biak, esan ditzakegula. Klima berez aldatzen ari da, baina baita ere nolabait klima aldaketari aurre egiteko premia daukagu, ez? Orduan, bueno, bi kontzeptu pareko dira eta biak erabili ditzakegu. BC3ko ikerlaria zaitugu, eta ikusentzulea agian kokatzeko ere, konta iguzu zer dan BC3, ez? Ikerketa gune hori. Bai, bueno, BC3 ikerketa zentroa da, 2008an Eusko Jaurlaritzak bultzatuta sortu zena, eta, bueno, hartuz geroztik klima aldaketaren arrazoi eta baita konponbideak ere aztertzen ditugu, disiplina anitzeko ikuspegi batekin, ez? Orduan, biologoak gaude, ekonomialariak, ingenieriak, nolabait klima aldaketa danon hainbat esparrutan dauka eragina eta esparru desberdinetatik begiratzen diogu. Beraz, ikerlari asko dabiltza, ez, bertan? Bai, ikerlari 70 bat ikerlari gaude eta, bueno, bai, danok hor ikuspegi desberdinetatik, baina nolabait danok klima aldaketa gure ikerketaren erdigunean nolabait. Bai, ez, zeharkatu egiten du, ez, zientzia ezberdinak klima aldaketak, ez, bezala ekonomia, ingurumena. Bai, alde batetik daukagu arlo fisikoa, ez, klima sistemaren ikerketa, baina gero baita ere horrek ondorioak gure gizartean eta gure sistema sozioekonomikoan, ez, dauka eragina, eta orduan hori ere aztertu behar da, eta gero horren sorrera ere, gero komentatuko dugu pixka, baina horren sorrera ere nolabait gure ekintzen menpe dago, ez, orduan gizakia ere aztertu behar da klima aldaketa aztertzen dugune. 2020 urte hau, aurreko urtea, beroa izan da, ez, edo hori da irakurri duguna. Oso beroa izan dela Europan, zuak ere egon dira Artikoan, ez? Bai, ikusten duguna da gorantzko joera bat, ez? Eta 2020 urtea izan da Europan bereziki beroa, mundu osoan pareko 2016 urtearekin, baina oraingoan ikusi duguna nolabait da, hori Artikoan horrelako prozesu bereziak, ez? Eta temperatura bereziki altuak momentu batzuetan gertatu direla, ez? Eta, bueno, horrek dira nolabait atentzioa edo alerta, ez? Ematen diguten, esateko, bueno, aurrera jarraitzen duela prozesua, ez dezagun ahaztu, ez? Temperatura aldaketa klimatikoarekin indikadore bat da, ez? Igoera hori, baina zeintzuk gehiago hartu behar dira kontutan? Bueno, pentsatu behar dugu klima aldaketa, dagoeneko ez dugu esaten beroketa globala, ez? Ez dalako bakarrik temperaturaren arazo bat da, klima osoaren aldaketa beraz. Argiena temperatura da, eta galdetzen dugunean klima aldaketan nola gertatzen ari den edo ez, beti jende gehienok esaten dugu, ez? Temperatura igotzen ari dela. Baina badaude beste batzuk, ez? Eta hor ditugu adibidez izotz geruza handietan bai edaduran eta baita zabaleran gertatzen ari diren aldaketak, baina baita ere Euskal Herrian adibidez ez da bakarrik temperatura egoera, prezipitazio erregimenaren aldaketak ere gertatzen ari dira, ez? Batzuetan bortitzagoak, beste batzuetan ur eskasia izan dezakegula, ez? Itsas mailaren aldaketa, igual adibide argia ere, ez? Nolabait sentitu daiteken aldaketa delako. Berez, hori da, temperatura da adierazle bat, baina horrek sortzen du beste klima sisteman beste hainbat desoreka, ez? Askotan hitz egin izan dugu klima aldaketa, baina berez klima aldatu egin da. Klima aldatzen ari da. Aldatzen ari da, baina bai, zentzu horretan ez da gauza bat etorkizunean gertatuko dena. Hori da. Eta aldaketa batzuk dagoeneko gertatu dira. Eta adibidez, aipatzen genuen temperatura honetan, munduko bat ez besteko temperatura, 19. mendearekin alderatuta dagoeneko 1,2 gradu igo da. Eta gero batzuk pentsatuko dute, 1,2 gradu ez da, hainbeste, ez? Zer da historia hau.
Bueno, pues, guk jartzen dugun adibidea da, sukarra, nolabait sukarrarekin alderatzen dugu, ez? Guk gure gorputzan gradu bat igotzen denean temperatura, sukarra daukagu eta ez gara ondo sentitzen, ez? 2 gradu igotzen denean ja, larriki kezkatzen hasten gara, botikak hartzen ditugu, eta 3 gradu edo 4 gradu igotzen denean, inkluso ospitalera goaz, ez? Bueno, pues, klima aldaketarekin antzeko gauza bat gertatzen da. Gradu bat asko ez dirudien arren, bueno, pues, gauza asko, atzetik gauza asko gertatzen ari direnaren seinalea da. Gero ere irakurri dugu, ez, temperaturaren igoerak ere gizakiongan izan dezake ondorioak, ez? Gu agian ez gaude ohituta 40 gradu zentigrado egoten badagoz hola bizitzera, ez? Bai, bero-boladekin gertatzen dena, bueno, munduko osasun erakundeak esaten du, bero-boladak direla muturreko gertakari arriskutsuenetarikoak. Zergatik, ez direlako ikusten, ez? Osea, uholde bat ikusten da gero gertatzen sortzen den bueno, pues, kalte guztia, ez? Bero-boladen kasuan ez da nabaritzen. Baina bai, justo aste honetan agertu den ikerketaren arabera, Europan adibidez hildakoen eren bat, beroarekin erlazionatutako eren bat, klima aldaketaren ondorio izan daiteke, ez? Eta ez da bakarrik muturreko temperatura, baizik eta gertatuko direla bero-bolada luzeagoak, egun gehiagotan gertatuko direla, eta gero ere oso garrantzitsua da osasunarengan gaueko temperatura. Nola, bueno, pues, freskatzen ez badu, gure gorputzak ez dauka ez, berreskuratzeko hori da. Tarterik. Itsasoa ere aipatu duzu, eta Euskal Herrian bizi gara, eta bueno, horri ere erreparatu beharko diogu, ez? Kostaldean, gure lurraldea kostaldea zeharkatzen duelako, eta igoera ere ematen ari da, itsasoaren igoera. Itsasoaren igoera neurtzen ari da, aspalditik gainera, geologoek neurtzen dute, bueno, pues, proxy edo adierazle geologik fosilen bidez, baina mareografoek ere neurtu dute igoera hau, eta 80ko hamarkadatik ona satelite bidez neurtzen da, eta ikusten ari garena da, dagoeneko lehen aipatu dudan 19. mende amaieratik ona dagoeneko 20 zentimetro inguru igo da itsas maila, eta etorkizunean aurreikusten dena are gehiago igotzea da. Zenbat? Bueno, hor agertoki desberdinak daude, segun eta zelako politikak eta zelako isurpen murrizketak aurrera eramaten ditugun, egoera izango da hobeagoa edo okerragoa. Bueno, horrek izugarrizko eragina izan dezake gure lurraldean, ez? Bai, noski kontutan hartu behar dugu, ez dela bakarrik 20 zentimetroiek, baizik eta itsas maila horren gainean gertatzen den guztia, denboraleak, muturreko latuak danak gertatzen dela gorago dagoen oinarri batean, ez? Eta kalterako aukerak handiagoak izango dira, eta berez, orain dela gitxi argitaratu zen IPCC-ren txosten batek, dagoeneko esaten zuen, gaur egun 100 urtean behin gertatzen diren kostaldeko muturreko gertakariak mende amaieran gertatu zitezkela urtero edo 10 urtean behin. Beraz, maizago gertatuko dira lehen ikusten genituen muturreko gertakari hauek. Kontatzen digunzunagaitik erabakiak hartzeko larrialdia badago, ez? Oraindik ere aldaketa batzuk suposatzen dugulako leundu aldirezela, ez? Erabaki egokiak hartzen badirez. Bai, noski. Hori, azken boladan asko galdetzen dute. Bueno, baina garaiz gaude? Bai, garaiz gaude. Oso argi utzen nahi duan mezu bat, ez? Orduan, gaur egun Parisko akordioaren baitan, badaukagu munduko temperatura, batez besteko temperatura, 1,5-2 gradu horretan mugatzeko helburua, ez? Eta zientziak oso argi dauka. Gure ahalegina izan behar du, ahalik eta gutxien, ze orduan eta inpaktu txikiagoak jasango baititugu. Mundu mailako arazoa da, eta aipatu zuia dagoeneko Parisko akordio, planeta osoari eragiten diona, Euskal Herriari begira jarri gara, baina leku guztietan sumatzen da klima aldaketa, ez? Eta hor ere, geopolitika sartzen da jokoan, ez? Herrialdeen interesak, ez? Noski, azkenean kontutan hartu behar dugu isurpenak leku guztietan sortzen direla eta atmosfera bakarra dagoela, ez? Nolabait pentsa ezagun bainuontzi bat izango balitz bezala, txorrota zabaldu eta bainuontzi berera isurtzen dira berotegi efektuko gas guztiak, ez? Beraz, guztion erronka da isurpen horiek murriztea eta noski horrek eraldaketa horiek
sortuko dituzte aukera batzuk, baina koste batzuk ere izango dute, ez? Orduan hor herrialde bakoitza begiratzen ari dena da nola egin dezakedan trantsizio hau ahalik eta koste txikiagoan. Eta hor dago, ez? Borroka politikoa izango genuke, ez? Hor dago koska, ez? Nolabait lehiakortasuna, herrialdeen arteko lehiakortasun hori nola mantendu, ez? Klima aldaketari erantzunez, bai. Aldaketa estruktural bat egin beharko litzateke, pentsamendu aldaketa bat herrialde guztien parteztik. Bai, pentsatu behar dugu gaur egun isurpenak sortzen dira, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan bi arlo nagusi dira, bat energia eta bestea garraioa. Beraz, aldatu behar dugun energia nola sortzen dugun, nola kontsumitzen dugun, eta aldatu behar dugun nola mugitzen garen, horiek dira arlo nagusiak guretzako, ez? Orduan, horrek eskatzen du eraldaketa bat, deitzen zaio trantsizio bat, ez? Trantsizio energetikoa edo trantsizio ekologikoa, nahi badugu, baina bai, eraldaketan garrantzitsuak izango dira eta ezin da egun batetik bestera egin, noski trantsizio honek behar du bere denbora. Gu normanako moduan ere egin dezakegu aldaketarik, edo aldaketa handiagoak egin behar dira? Norberak hartu dezala dagokion ardura, ez? Esan nahi dut, bakoitzak hausnartu dezake nola mugitzen garen, ze energia kontsumitzen dugun, gauzak hobeto egin ditzakegun, ez? Bertoko produktuak lehenesten ditugun, edo ez? Baina benetako eraldaketa etorri behar du politika publikoen esku trantsizioa bultzatzeko eta laguntzeko ere bai, azkenean. Aipatu duzu hor Parisko akordio hori eta garrantzia izan zuen bere momentuan, du oraindik ere, eta hor aldaketa batzuk bai izan dira, ez? Amerikako Estatu Batuak, oker ez banabil, beti egingo duela esan du, Txina ere, eta hauek dira herrialde gehien kutsatzen duten herrialdek? Bai, Biden etorri denetik, nik uste dut oso helburu ausartak esan behar dut, edo beharrezkoak aurkeztu direla, batez ere Estatu Batuen eskutik. Eta hori berri hona da, noski, azkenean eurak dira eragile nagusiak hemen, ez? Parisko akordioak azkenean epe ertainerako bide horri bat da. Parisko akordioa onartu zen 2015ean, 2016an indarrean sartu, baina orain garatu egin behar da, ez? Eta 2020tik aurrera da benetan Parisko akordioaren txanda gauzak aurrera eramateko, ez? Orduan, bizitzen ari gara nolabait Parisko akordio hori, eta orain egin behar duguna, beste gauza garrantzitsu bat Parisko akordioekin ulertu behar duguna da, ez dela goitik beherako helburuak, ez dira goitik beherako helburuak zehazten. Helburu orokorra da munduko temperatura igoera hori murriztea, ez? Baina behin hori adostuta herrialde bakoitzak erabakitzen du zein den bere konpromisoa, ez? Nola egin, ez? Behetik gorako nolabait arkitektura bat. Orduan, karo, hor gertatzen dena da, batzen baditugu herrialde guztiek egindako konpromisoak, oraindik ez gaudela Parisko akordioaren helburua betetzeko prest. Prest, ez? Eta teorian, 2020an hasi beharko litzateke transizio hori, edo akordio horretan sinatutakoa martxan jartzen. Bai, baina helburua da mende amaierarako, lortu 2030, ez? Lortu behar duguna da 2100erako temperatura, mundu bataz besteko temperatura hori 2 gradutik behera mantentzea. Hori da helburua. Claro, eta orain gertatzen zaigu guri ere 2100 entzuten dugula, eta geratzen zaigu urrun, eta esaten dugu, bueno, ez da izango horren besterako. Eta hor ere dago, ez? Bai, hori da klima aldaketaren arazo handi bat, ez? Esaten ari garena, kontuz, hau gertatu daiteke etorkizunean, ez? Ja, eta orain beste lehentasun batzuk ditugu, noski, pandemia baten erdian gaude, arazo ekonomikoak ditugu, baina, konturatu behar gara, tamaina izugarrizko eraldaketak behar ditugula, ez? Eta hori ezin da egin egun batetik bestera. Garraioaren elektrifikazioa bultzatu behar badugu datozen 20-30 urtetan ezin da egun batetik bestera egin. Planifikatu behar da, eta gero sistema osoa eraldatu behar da. Eta gauza bera energiarekin, ez? Orduan hori ezin da egin, ezin dugu itxaron 2050era, ze orduan egongo gara egoera batean ja 2 graduak gaindituta. Neurri batzuk gaur hartu behar ditugu. Hori zaila da ikustea, konturatzen gara, baina beharrezkoa da. Nolabait esateko, pentsa dezagun uholde arriskua ekiditzeko, gaur txertatzen ez badugu gure plangintzan klima aldaketa, bagian eraikitzen ari gara gune batzuetan, non etorkizunean arriskua handia izan daitekeen, ez? Orduan, epe luzeko plangintza horrek exigitzen du gaur erabaki batzuk hartu behar ditugula. Konpromisoak hartzea ondo dago, baina ez dakite
behin Parisko akordioa sinatu zuten herrialde horiek norbaitek exigituko dien hori betetzea. Ez da aurreko akordioan bai zegoen aurreikusita hori, nolabait helburuak bete behar zirela, baina gero gertatu zena da berdin herrialde batzuk ez zituztela helburuak bete, Orain gaudena da talde lan batean, nolabait, eta denok egiten ditugu ekarpenak. Orain badakigu, orain mai gainean dauden ekarpen horiek, oraindik gainditzen dugula, 2 graduko muga hori gainditzen ari garela. Baina ez dago modu bat zigortzeko, nolabait, ahalegina izan behar du laguntzen eta nolabait bata bestearen elkar laguntza horretaz bultzatzen aldaketak gertatzen direla. Eta gero beste gauza bat, nik uste dut ikusi behar dugula trantsizio hau aukera bat bezala, Gaur egun enplegu berde gehien sortzen ari den herrialdea Txina da. Eta orduan hau bilakatuko da ere bai lehiakortasunerako aukera bat bezala. Ez dut uste, nik uste dut oso zaila izango dela herrialde industrializatu handiek adibidez atzean geratzea, lehiakortasun aukera bezala ikus dezaketelako. Hor kontuz ibili behar gara, aukera gitxien daukaten herrialde horiek nola laguntzen dugun trantsizio honetan ere bai. Noski, gauza bat da gure herrialdetik kendu eta beste batera eroaman, Hori ere egin izan delako, enpresa kutsakorrak guretik kendu, beste lurralde batera eramateko. Hori da, egin behar duguna da, nolabait gaur egun isurpenak neurtzen dira mundu osoan zehar, eta lortu behar duguna da murrizketak egotea, batez ere herrialde industrializatuen esku, nolabait gu izan garelako, ekarpen handien arazo hau sortu duguna, nolabait, baina aintzat hartuta ere badaudela herrialde handi batzuk, Txina edo India edo Brasil alegia ere asko hasten ari direla, eta euren ekarpena handitzen ari dela. Beraz, datozen urteak kontatzen diguzunagaitik garrantzitsuak izango dira Parisko akordio hori benetan martxan jartzeko? Parisko akordioa martxan dago, baina orain ikusi behar duguna benetan da, konpromisoak betetzen diren. Hori da, bai. 2008 urtea aipatu duzu, pandemia batean gaudela, oso ezberdina izan da, 2008 batean gaude, baina 20a ezberdina izan da, etxean egon gara, hilabete batzuk, eta tarte horretan ere albiste asko entzun ditugu, adibidez, hiriak askoz ere garbiagoak bilakatu direla, kutsadura jaitsi egin dela, etxean geundelako, eta eragina izan du benetan emisioetan. Eragina izan du, baina gogoratu lehen aipatzen nuen bainuontzi hori, egin duguna da txorrota pixka bat itxi, baina, hor zegoen ura hor gelditu da. Orduan, itxi dugu urte baten, hilabete batzuetan, eta gero berriro zabaldu dugu, ekonomia berri zabaltzen hasi den heinean. Orduan, honekin esan nahi dudana da, ez duela balio horrelako neurri puntual bat, egiturazko neurriak hartu behar dira lehen esan bezala. Eta mendik datorri hurrengo galdera, 2021 hau, beldur pizka batia ez duen emoten, ekonomia pizteko, agian edo zer egiteko gai izan algara, edo nahi dut ezan, edo zer reparatu horren beste... Nik uste dut kezka hori zegoela, baino esan behar da ere bai, adibidez, Europak hartu duen bide horria itun berdearekin, eta hor berreskuratze inbertsioak ere nolabait eskatzen zuten egon behar zutela klimarekin nolabait lerrokatuta, Honekin ez dut esan nahi guztiz egon denik, baina bai egon da nolabait mezua, Hor ezin dugu arazo bat konpondu, beste arazo bat okertuz, Eta gainera evidentziak badaude ikerketak egon dira horretan, esan ez aukera dagoela pandemiari aurre egin eta aldi berean klima aldaketari aurre egiteko. Eta koronavirusak izango du eragina klima aldaketan? Koronavirusa berez ez, nik uste dut ikasketa batzuk atera ditzakegula ez bakarrik klima aldaketarako, segurazki beste hainbat arlotan ere bai, baina berez ez dut ikusten lehen aipatu dugun isurpen murrizte puntual hori kenduta, baina ez dut ikusten bestelako. Bestelako horik, ez? Eta glasiarrekin zer gertatzen ari dira? Desagertzen ari dira? Neurtzen hori da, bai. Azkenean ikusten ari garena da, temperaturak gora doazen inean, euren egonkortasuna galtzen ari direla, eta atzerakada nabarmena ikusten ari da, munduko glasiar nagusien gehienen artean, Honek zer eragin izan dezake, alde batetik ur baliabideak, badaude
komunidade asko ur baliabide horien beharra daukatena, eta baita ere, noski, azkenean ur hau itsasoratzen da, eta horrek ere ekarpena egiten dio itsas mailaren igoerari. Bueno, egia esan, puntu asko kezkagarriak dira, ez? Baina aurten ere, bueno, COP26 izango da, ez? Glasgowen, azkena Madrilen izan zen, ez? Azkena Madrilen izan zen. Bai, Txilen egin behar zela, baina azkenean Madrilen egin zela. Glasgowen izango da. Garrantzitsuak dira honelako, goi-bilerak. Bai, kontutan hartu behar dugu, horrelako goi-bilera batean onartu zen Parisko akordioa, ez, adibidez. Eta urtez urte bertan hartzen dira erabakiak, ez? Eta Parisko akordioan azkenean testu bat da, baina gero garatu behar da, ez? Kondo esan duzun bezala, garatzeko definitu behar dira arauak, ez? Adibidez, eta hor dago arauen liburua deritzona, eta hor esaten da, nola aurkeztu behar diren helburuak, zen nolako neurketak, nola egin behar diren neurketak, eta barrez, gauza txiki guztiak azkenean garrantzitsua direna, baina ez direnak ikusten, horrelako goi-bileratan adosten dira. Kasu honetan, nik uste bereziki garrantzitsua dela, 2020 urtean esalako goi-bilerarik egon, atzeratu egin da Glasgowkoa, eta 2020 urte garrantzitsua izan zen, Parisko akordioak aurrikusten baitzuen, urte horretan herrialdek euren konpromisoak berritu behar zituztela. Orduan, espero duguna da Glasgown aurten azaroan ikusiko dugula herrialde desberdinen konpromiso handiagoak, ez? Asmo handiagoko konpromisoak hori da ikusi nahiko genukena Glasgown, eta dagoeneko iragarpen on batzuk ere egon dira, baina gauza batzuk zehaztu behar dira. Nolakoak izan behar dute honelako goi-bilera batzuk? Bilera askotako, ez dakit, goi-bilera bat, ez? Hor negoziaketa asko daude edo aldez aurretik ja herrialdeak badoaz euren? Nik uste arlo desberdinak daudela, ez? Dago berez arlo teknikoa eta hor herrialdeek negoziatzen dutenean testuak hitzez hitz, ez? Eta gero badago horren inguruan aktibitate pila bat, ez? Non zientzialariak, ONG-ak, Bai, dinotz, Madrilekoa jarraitu genuen pizkat, eta bai horri ikusten zen, ez? Herrialdetako buru edo ordezkarien buruak, gobernuen ordezkarik, eta gero hainbat eragile mordo hor ere bilduta, ez? Bueno, nik uste urteak pasala handitu ziren direla, goi-bilerak, eta Glasgowkoa ez dakit nolakoa izango den, egoera dela eta baina egia da, bai, dagoela berez arlo teknikoa eta berez jorratzen dena eta boskatzen den gunea eta bilera horiek, baina gero inguruan badaude beste hainbat saioak, non aurkezten diren gobernuek aurkeztu ditzakete planak, adibidez, aurkeztu ditzakete neurriak, dago elkarlanerako zientzialariekin edo ONG-ekin edo komunidade desberdinekin elkartzeko guneak, orduan, goi-bilera horietan politikari ez gain, zientzialariak eta bestelakoak ere parte hartzen dute. Bai, parte hartu dezakegu, bai, hala da, bai. Bueno, azaroan izango da, ez? Esan duzun bezala, Eskozian, Glasgowen, COP26, ez? Bai. Goi-bilera hori, eta, bilkura horretan, Pariseko akordioko gauzak zehazten joango dira, ez? Akordio horretako, zehaztapenak emanez. Hori da, hemen espero duguna da alde batetik lehen esandako konpromiso horien zehaztapena, ez? Ze herrialdek aurkezten dituzten konpromiso berriek, batzuk handiek, ez? Txinak, Japonek, Kanadak, Europar Batasunak edo Estatu Batuek aurreratu dituzte konpromiso batzuk, beste batzuk iritsiko dira, hemendik azarora, eta hor ikusiko da, zen nolako konpromiso maila, ia lortu dugun gerturatzea gehiago Parisko helburu horretara. Eta bigarren, bete beharra handia izango da, arau horiek nolabait ixtea, ez? Hor, ñabardura batzuk oraindik gelditzen dira adosteko eta horiek itxi beharko dira. Hirugarren atal bat, gainera erresuma batuan izan daiteke finantziazioaren. Azkenean, batez ere garatu bidean dauden... Aurre egiteko klima aldaketari inbertitu beharko da, ez? Hori da, baina batez ere herrialde garatu bidean dauden herrialde horietan, ez? Horiek nola aurre egingo diote erronka honi, oraindik hainbat gabezia dituztenean, ez? Orduan, finantza izan daiteke beste ardatz nagusi da. Beraz, COP26 honek ekarri dezake bilkura honek zerbait garrantzitsua ere? Bueno, espero dezagun baietz, batez ere, ambizioa
eta Parisko letra txikia nolabait, ia hori ixten joan gaitezke. Klima aldaketa esan dugu lehen, geopolitikaren kontua ere bada, baina denok eragiten digu gure egunerakotasunean, beraz, suposatzen dut denok egon behar garela kontzientzia hartun da, ez? Gertatzen ari dela, ez? Bai, alde batetik bakoitzak dagokiona egin beharko lukeela, eta gero bestetik ezin dugu ahaztu inpaktuak ere tokian toki gertatuko direla, eta hoiei aurre egiteko, incluso herri mailan gauza asko egin daitezkela, ez? Orduan, klima aldaketa politika herri mailan ere tokian toki ere egin daitekeela, eta egin behar da gainera, inpaktu batzuk gertatuko dira Bilbon, baina Donostian desberdinak izango dira eta neurriak desberdinak izan daitezke, ez? Bai, ikusi genuen dagoeneko infografia bat, ez? Bilbo nola geratu altzen, ez? Itsas gora igotzen bazen. Hori da, bai. Hor badaude, ez? Aurre ikuspen batzuk, Noski. Katastrofikoak izan daitezkela. Bai, gauza batzuk egiten dira, hori, agertoki ezkorrenak edo kontutan hartuta, ez? Baina, garrantzitsuena izango litzateke aztertzea, ez? Zer gertatu daiteke Bilbon, zeintzuk dira espero daitezkeen aldaketa nabarmenenak, eta nola egon gaitezke prest, aldaketa hauek ahalik eta eragin gutxien izan ditzaten gure gizartearengan eta gure sistema sozioekonomikoarengan ere bai, ez? Hementxe bukatuko dugu, Elisa, plazer bat izan da. Niretzat ere bai, mila esker. Eta eskerrik asko, gure izanagaitik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.